Norbaitei minimut motzen nien, inorzek ez ezatia irakasleei. Eta orduan beti motzen nien, eta ez da ondo sentitzen. Galdera potolua ez, baina, izan lehik etorkizunera begira gure seme-alabei ustera goiezen gizartia edo mundu hori ez, horrek baik eskatzen hau. Zer da maitasuna? Hitz potolua. Wikipedian begiratu laike? Maitasuna, zibolita. Maitasuna, biziposa, esperantza. Jasotzen denean, maitasuna da beroki epel bat. Eta ematen denean berriz, dena argitzen duen eguzkizpi bat. Adibidez. Musuak ematia. Saiatzen az mundu komertzial honetatik alik eta gehieni ez egiten. Koloreetan. Naturala nizela. Ez dakit, naturalegi igual batzutan. Amatxo. Oso eskertuta nago egunero nire eskutatik hainbeste bizitza eta bizipen pasatzea eta hainbeste bihotz ikutu ahal izatea. Alaba eskolan oso pozik dauela, urtietan zihar. Bide luze bat izen da, baina infrutuak emuten dabil eta hori oso onditxa da. Olan jarraitu duizela eta zuei esker gainera, maixuei esker, apoiokoei esker. Handerein askori laguntza gaitik asko. Nire familia eta nire irakaslea erakusteko guztia dakiten.